Aste hontako Tolosaldeko atarian astekaria kultura eta kirola izango dira protagonista. Asier Garagartzak pasioz bizi du argazkilaritza eta Donostiarra Tolosaldeko argazkilari taldeko kide da eta sari preziatuenetako bat irabazi berri du, Argizariola saria hain zuzen ere, eta Inigo Otaegik elkarrizketatu du. Hauez gain, Idoia Paolaza psikopedagogoa antsietateaz argibideak ematera etorriko zaigu, eta erakutsi ikasi ikastetxeen atala Laskoraingo ikasleek beteko digute. Iritzi emailelanetan berriz, Maider Jauregi, Olatz Artola eta Jose Agustin Arrieta etorriko zaizkigu, eta aste honetako bertsoa Mikel Artolak botako digu. Astekariko beste albiste nagusietako bat izango da udarako udaleku moduko bat antolatu dutena Tolosaldea ikatek eta tetetek, izena hula triatloi kampusa. Haur eta gaztetxoei zuzendua bideratua dago eta bertan kirol honekiko beste barne kirolak aztertuko dituzte, jolastuko dituzte giro honean, eta guk hori ezautzeko goa genuenez, beraiekin hitzen dugu, Nerea Pagolakin eta Aimar Agirre Sarobekin, eta xehetasun guztiak eman dizkigute, jende guztia gonbidatu dute bertan izena ematea, eta udan beste modu batea udaleko hauek bizitzea.